Bermeoko Bartzila enpresa aurrean konzentrazio egin du lab sindikatuak Bizkaiko Metalean hitzarmena eskatzeko eta enpresa hitzarmena eguneratzea eskatuz. Azaroaren 30ean Nemak enpresa aurrean egin zuen konzentrazioa labek. Jon Iñaki Alkorta labeko ordezkariak xetasun gehiago. Labeko ordezkari sindikalak etorri gara, industriako ordezkari sindikal batzukin, Bartzila aurrera, Bartzila metaleko enpresa, bueno, ba, esanguratsu bat delako Busturialdin, eta metaleko konbenio Bizkaikoek blokeaute dau, eta guk Bartzila moduko enpresak be eitzen duz erantzule konbenio horren blokeoarena. Zergatik, azken finean, urte mordo bat daru hau konbenio bat ireki nahi izan eta konbenio duin bat lortu nahi izan langileentzako, 2003ko konbenizue dau indarrien, hau da, emoten dau getala, ez dakiz zer izan behar dela, eta realidadie da 2003ko konbenizue bat daukauela indarrien, eta hori barriztu bida. Bai negoziatzaile zabali da, baina patronalak ez dau nahi inundik inora mugitzu hobekuntzak onartzeko. Orduan, enpresaz, ari gara juten, aurreko baten Nemak enpresan egon ginean, gaur Bartzilara etorri gara, ba esan ez, zuzenki eura gehitzen dauzela erantzule, ba Bizkaiko Metaleko 45.000 pertsonak, 45.000 pertsonak, ez eukitzeko indarrean eta barriztuta bere konbenio. Orduan ontxe, egin godotzauna da, enpresia ekarta bat emon godotzau, bertako Bartzilako ordezkarixak ungo diez barrura, esan ez, mesedez, gara ise dela, ordu edela, konbenio zuen barrizteko, eta eraberien, Beronek, Bartzilak be, badauka, pakto, akordizio, propizio bat, bebai, oin, bost, zei urte, blokeauta. Orduan, gauza, bisek eskatuko dutzau. Bat, ipintzeko abantien edo behintzat, enpresari xo munduen eurok sakatzeko, probamenio provinziela, bier duela, azken finin, oinarri bat, ondo dago, inkluso enpresari entzat, ondo dago, oinarri bat, danok bardina ukitzeko, eguneratutako gauza bat. Orduan, 2018an gauz, eta 2003ko oinarrixa da gau, ezin esku edana, brota magoz mila langile, entzat, bizkaixan. Eta hori izango da garuko ekimena, ba eskatzi Bartzilai bat erantzun lehitzen dagoela Bizkaiko konbenizue blokeoteo egotie, eta berabe parte zuzena dela Bizkaiko konbenizue aktibatzeko. Eta negoziatzeko eta barrizteko. Eta eraberien Beronek dauken paktotxue hobekuntzekin be berritzeko. Orduan, apurtxo bat hori da gure ekimena lab sindikatutik egiten duguna, enpresa ze enpresa, Bizkaiko maixa martxan dagoen bitxartien ezigitzen guztiri desblokeatu behar dela eta ordua dela, garaixa dela, konbenio duin bat eta eguneratu bat eukitzeko.